Kaixo, Mikel! Ze zaude egiten zu hemen? Hemen gaueko ostadarra gauze egiten. Ba, gaueko ostadarrean lehenengo pH adierazleak botatzen ditugu. Eta almidoia eta sodio, hidrogeno sulfitoa botatzerakoan, ba ez da zertatzen. Baina ondoren potasioa botatzerakoan, iodoa banandu eta almidoiarekin erreakzionatzen du. Orduan, denbora pixka bat behar duenez, ba, ez dakit, 5 segundu edo pasa ostean, kolore aldatu egiten du. Eta, koinak kolore hartzen du. Eta azkenik, base bat botata, sodio hidroksidoa, ba, pH adierazlearen kolore hartzen du. Hemen kasu honetan gorria, laranja, eta ostadarra osatzen da. Garbitzen duzu eta egiten duzu, eh? Garbitzen duzu eta egiten duzu berriro.